Googleen munduan segituko dugu. Oraingoan Google Docsen trebatzen saiatuko gara. Helburua beti bezala xume izango da. Pixka bat oinarrizko erabilera baino ez dugu landuko. Bueno, orduan lehenengo kontua izango da Docs horretan sartzea. Bueno, horretarako lehenengo gure kontuan sartu behar dugu. Ezinezkoa da Google Docsen zerbait egitea, espaldin badugu aurretik Googleen edo Gmailen kontua sortu. Behin kontua sortuta, ireki ezagun Chrome nabigatzailea hemen, eta goazen sartzera gure kontuan. Modu bat baino gehiago da. Bat ezin daiteke hemen behan ikusten duzu, más visitados eta hemen ondan aplikaciones. Aplikaciones klik egiten baldin badet, hemen hartuko zait normalean Google Docsen klik egin eta sortuko ditzak. Baina momentuz ez dugu hori dugu. Pizko bat aprobetxatuko dugu Chrome pizko da gehiago sartzen. Has visitados honetan demagun sartzen ezela bai? Googleen hasierako horri. Eta demagun horri hau nahi dudala neure nabigatzailearen hasierako horri bihurtu. Orduan, hori Chromeen egingo dute hemen goian, lerro dituzuen botoitxo honetan klik egin eta sartu konfigurazioa. Eta konfigurazioen markatuko dute mostrar el botón página inicio. Eta hor, indikia jarrita daukat, google.es izatea hasierako horria, baina beste horri demania baldin badu, cambiar horreta klik egin, eta hemen abrir esta páginan, horri gatzen dugu hori. Honetan, nik egingo dut, Google bihurtuko eta hasierako. Orduan, hartu zituzten hemen goian oain, hasierako horriaren botoia hartu zaidela, lehen etzegoen. Klik egin eta hori goteratzeko goiatik. Behin, Googleen gaudela, egin behar duguna da saioan sartu, bai? Hasi saioa klik egin, eta agertuko zaigu sarrerako bai? Orduan, goian elbide elektroniko idatzi, eta azpian pasaitza eta saltu dugu. Bueno, normalian hemen goiko barra beltz honetan agertu beharko litzigukeia Docsen, Drive, antzeko zerbait, bada zuzeneko sarrera. Hemen ez zaigu agertzen euskeraz ari garelako, bai Googleen sarrerako horri euskaraz jarriko dugu. Hemen espainol, klik egiten baldin badet, espainol automatikoki sortuko zizkit botoi horiek, aplikazio horien sarrera. Drive, kalendar hau ikusko dugu batean, YouTube, eta beste, bai? Euskerakoan berriz, ez dugu horrelako dugu. Beraz, euskerakotik sartu nahi baldin badugu Google Docsen bidea luzea. Sartu. Gero kontuan klik. Produktuak. Eta hor, hartuko zaigu Docs. Klik egin eta bertan gara. Bueno, hemen daukagu create botoia, eta hor, klik egiten baldin badugu, hor bat zizkien bat bai, bat karpeta, beste dokumentuak, aurkezpena, kategoriak, formulariak, eta marrazki, bai? Guztietan sortu ditzakegu materiala gure klasetan, bai? Eta honek duen abantaila da, egiten duguna gordeko zaigula Googleen zerbitzari. Ez daukagu, jardun dezakegu lanean agiri batean, eta gero eskolan jardun, gorde, etxera etorri, eta berriz ere sartu, eta nahi dudan ordenagailuetan erabili, sartu, eta interneteko sarrera baldin badaukat, zuzenean beti izango dut aukera sartzeko agiri bat, bai? Eta hori, esan berrik ez dugu agundu. Beraz, dokumento berri bat sortzeko, beharko dukena da, sortu honetan, kreatu dokumentu. Eta gorri txuria eta idatzi besterik ezen dugu. Idatzi, nahi duguna, esako zeiatziko dut, eta
automatikoki irakurri dezakezunez aldaketa guztiak gordeta gelditu dira drive. Bai? Ez daukagu gorde, ez daukagu mena fitxategian gorde botoirik, gorde zeharik, ezta? Zuzenean eta automatikoki bera idazten dugun guztiak gordetzen joango zen. Gero, behin idazita gero, edozein programa testua topatzeko erabiltzen dena, eren antzekoa da. Bai, eta euskagu, ez dakit, ateratzeko letra mota, letra tamaina, letra nahiz jarri, hor klik, letra etzanean, azpimarratua, kolore aldatu dezaioket, kolore gorria nahi duela, esteka bat sortu dezaket, interneteko bideo batekin izateako, edo ezkerretan errokatu, edo erdira, edo eskuinera, edo justifikatu, eta buleta sartu ditzaket, ez den baldin batean beste zerbait, ez nuke duelako arazorik zerrenda sortzeko, ezta, zenbaki duna, kasu honetan, atzera egiteko botoia, eta hemen bullet du, bai? Beraz, beste taulak sortzeko aukera ere badaukat, beraz, txertatu taula, hemen aukeratu, hirukoa, ikusten duzunez, Bright edo beste antzeko softwarearen oso antzekoa da. Baina honi daukan berezitasuna eta abantaila da, dagoela Googleen zerbitzarietan. Hor lainoetan edo deietan, ez dakiro basoten den, hor nunbait dago. Bai? Ez dago fizikoki gure ordenagailuan. Bueno, orduan, behin testu bat idatzita daukagunean, leke ematen dizkigu beste aukera batzuk. Ikusi dezagun, astu zete esatea, titula sartzeko, sortu dugun agiri berri honetan hemen goian arrazue, klik egin hor goian, eta idatzi beharko duke, titulua, bai, kasu honetan proba jarriko dut. Eta hor, horretzen zaio goian titulua, agiriaren titulua. Utsi, eta hemen agartu beharko duke, izen horrekin, eta eta hemen arrazoia proba izenarekin gordetan. Demagun ikusi ditzagun aukera gehiago. Hemen dokat testu bat batean adibide moduan sartu duena, bai? Da, berriatik ateratako artikulu bat, geran irakurri dugun ikaslekin, da gero prestatu dutena dago osena tipiko galdera, bai? Ikasleak erantzuten. Hone dokan abantaila da, dokumentu hau nik idatzi ezaket nire etxean, eta gero hemen partekatu, bai? Botoi honetan klik egin, eta aukera ematen dit zer hau, beste dokumentu hau partekatzeko beste norretik. Hau nola egiten da. Demagun nahi dudala partekatu, ez dakit, beste irakasle batek, bai? Idatzi beharko nuke bere izena, garate.p abildua gmail.com eta partekatzeko botiari eman, automatikoki dokumentu hau daukat partekatua irakasle duke. Konturatzen balen mazete, partekatzerakoan daukat aukera bat. Eman dezaket editatzeko aukera, komentatzeko aukera, ala ikusteko aukera, segun zer komunizia. Demagun idatzitako testoa nahi duela ikasleekin partekatu. Egin beharko duke, aurreko batean ikusi gendun, nola kontaktuen bitartez talde oso bat nola sortu gure Gmailean, bai? Orain demagun nahi duela partekatu talde oso batekin. Eta lehendik gordeta daukagu, DBH4 dagoeneko behan agertu zait, adibide moden 3 kontaktu jarri nituen, eta klik egin eta agertu zaizkit ikasleak. Bai? Nik idatzi baldin badet nire Gmaileko kontuan kontaktuetan gela oso bat, 25 ikaslekin, gelaren taldearen izena jarri eta automatikoki
berak sartuko dizkit 25 ikasle horien emailak. Beraz ez dago banan idatzi behar. Hori gabe, ni demagun nahi duela ikasleak bakarrik ikustea eta ez idaztea. Emango nuke honi. Demagun nahi duela beraiek ere idaztea. Esate bateko galdera horien erantzunak idaztea bertan. Jarriko nuke egitatzeko aukera nago. Bai? Gero daukat hemen aukera eta da notifikatzeko jendeari emailez dokumentu hau bereekin partekatu dela. Beraz, hori markatuko nuke, automatikoki geldituko litzateke bialduko litzaieke ikasle bakoitzari bialduko litzaieke emaila. Esan ez, dokumentu hau zurekin partekatu da eta ez dakit hor daukazu. Bai, idazteko. Beraz, nago genuke partekatu eta gorde eta automatikoki talde horrek jasoko luke ikasle horiek hemen agertuko dira ikasleen izenak jaso dute email bat non esan zaien dokumentua bereekin partekatu da. Bueno, zer gehiago behin partekatu eta gero daukagu beste abantaila eta da ikasleak erantzunak eman ahala demagun, lehenengo galdera idatzi ikasle batek, bigarren galdera beste batek, hirugarrena beste batek, nik banatu dizkit lana. Talde bati lehenengo 3 galdera, beste talde bati lehenengo 3 galderak, ikasle bati edo dena delakoa. Eta gero, joaten baldin banaiz, fitxategira eta ikusi historiala, historiala begiratu, hor klik egiten baldin badet, hemen eskuinean hartuko zait, otsailaren 17an, arratsaldeko 7:30an, Zumaia Behatzi izeneko Gmail kontudun bat, resultan da ikastetxearen dago ikasle bat izan balitz, hartuko litziguke ikasle horren izena. Otsailaren 14an, halako orduetan beste ikasle batek bete duela beste zati bat eta historiala. Ikasleen erantzun guztiak kolore desberdinetan hartuko zizkigu, bai? Orduan, lehenengo ikasleak daukagu naranjaz eman duen erantzuna. Eta gorriz dagoena egon beharko luke beste kolore batean beste ikasle batena, bai? Da zati hau eta ez dakit zehaz mehaz zergatik ez duen kolore aldatu. Bai, baina behintzat hau izango litzateke modu bat egiteko klikatu dut hor gorriz eta agertzen zait gorriz zein ikaslek eman duen erantzuna. Eta klikatu dut berdez eta hemen agertuko zait berdez irakasle. Hau da, azken batean jabeak idatzi. Bai, kolore desberdin. Behintzat abantaila handia daukagu ikasle bakoitza nahi baldin badugu zer egin duen jakin, klik egin, historial honetan ikusi dugu bezala, tipun, eta ikusi zertu ikasle bakoitzak zer egin duen lan honetan. Eta momentuz besterik izango litzateke pixka bat hasiera batean gauza bera biltzen jakiteko jakin beharko duten minimo.